Sustraia saioaren denboraldi berria zabaltzeko, Ondarroako itsas eta arrantza eskolaren instalazio eta zerbitzu berriak ezagutuko ditugu. Albistegian, La Puebla de la Barkako uztaberri egunaren berri emango dizuegu. Upategiek ateak ireki eta euren ardoak aurkezteko aprobetxatu zuten. Arabako Errioxan jarraituz, Labrazara joango gara. Binedo Sontza upategian, Ikerrekin ausketa zitzekin digu. Uztaun bat lortzeko mahastiko lehen zeregina da. Arantzazuko Artzain eskolan amaituko dugu bere 25. urte hurrena ospatzeko. Eskolaren historia eta belaunaldien arteko erreleboari egin dion ekarpena errepasatuko ditugu. Ondarroak lotura estua du portuarekin eta itsasoarekin. Kantauriko arrantza porturik nagusienetako bat da. 19. mendean, alturako 18 itsasontzi zituen. 8 antxoa eta sardina harrapatzeko eta beste 2 otarrainetan joateko. Garai batean burdina garraiatzen zuten ontziak ere izan zituen eta arrantza jardueraren ondorioz ontziolengatik ere nabarmendu zen. 1959. urtean, gotzaindegiak eta herriko armadore talde batek itsas eta arrantza eskola sortu zuten marinelen prestakuntza bultzatzeko. Gaur egun, Antiguako Ama eskolak instalazio berriak ditu. Txomin Agirre ikastolan daude eta urtarrilaren amaieran inauguratu zituzten. Inbertsio handi bati esker, zentroak azken berrikuntza teknologikoak eskuratu ditu, baina prestakuntza tradizionala zahaztu gabe. Gure eskola sortzen da 1959. urtean, eta odostu egiten dute egoera horretan, alde batetik parrokia, gero armadoreak eta eskualdeko beste agente batzuk, eta akordi batetik altzen dira, eta elkarrekin lan egiten, sortu egiten dute arrantza eskola, Antiguako Ama arrantza eskola. Hemen ematen den formakuntza da lanbide hezkuntza, erdi mailako zikloak, bai zubia eta makinekoa, eta goi mailako zikloak zubia eta makinezkoak bai. Horretaz aparte, egiten dira beste ikastaro berezi batzuk, agiri profesionalak ataratzeko, beharrezkoak direnak gero itsasoratzeko. Berrikuntzetako bat, simulagailuak dira, errealitatetik oso hurbil dauden esperientziak eta trebatze saioak errazten dizkiete ikasleei. Formakuntza, ohizko formakuntza da, betiko tailerrak eta makinariekin, baina horretaz aparte, elkar laguntza eginez, instituzioak eta eskola artean, lortu dugu finantzaketa bat goi mailako simulagailuak ezartzeko. 2 motatakoak dira, makinezkoak eta makina artean 3 sistema ezberdinak, konbentzionalak, dieselak, gero diesel elektriko edo guztiz elektrikoak. Eta gero zubian badaukagu nabeatzeko simulagailuak eta arrantzaiteko simulagailuak. Guztien artean nahi izan dugu gure hezkuntza maila igotzea, hobetzea, eta batez ere gure ikasle berriak hobeto ikas dezaten tresnak eta balibideak gero profesionalak direnean jakiteko alduten guztia, baina ja eskolatik. Ikasleak batez ere Lea Artibaitik datoz. Horrek bultzada polita eman dio Ondarroako eta eskualdeko arrantza tradizioari. Baina eskolak estatuko gazte asko ere erakartzen ditu. Badagoz pertsona batzuk etortzen direnak haien senidekoak arrantza mundutik edo itsas mundutik datozelako. Beste batzuk etortzen dira esperientzia berri bat jakin nahi dutelako zer dan hau, zer dan bizitza eta tresna hauek. Orduan batzuk etortzen dira gure ingurutik, hau da Lekeitio, Ondarroa, Motriko, Getaria, Kantauri itsasotik, Galizia, Asturias, Cantabria.
Beste batzuk etortzen dira Baleares uhartetatik, eta beste pertsona batzuk noizbenka etortzen dira Nafarroa, Soria, Alicante, Extremadura, leku oso ezberdinetatik. Lehen sektorearen eta jakina arrantza azpisektorearen erronka nagusietako bat belaunaldien arteko erreleboa da. Gainera, nabarmen sustatzen du emakumeak sektorean sartzea. Erronka nagusia da, hor badako errelebo bat, pertsona batzu ja nagusiak dira, ja jubilatzeko dagoz, eta orduan pertsona guzti horiek behar ditugu profesional berriak, ondo formatutak, eta gainera erronkei aurre egin nahi dituztenak. Eta horren barruan badaukagu beste erronka bat. Zelan indartu emakumezkoak sar dezaten mundu honetan. Badakigu oso mundu berezia dela, baina beste lekuetan bezala emakumeak hemen parte hartu dezakete beste sektore bat bezala. Azken hamarkadetan itsasarrantzaren sektorea modernizatu egin da. Hala ere, jarduera tradizionalak oinarrizkoak dira oraindik ere, adibidez, soldadura. Antiguako amak hori oso gogoan du. Soldatzaileek irteera profesionala dute, bai lehorrean, bai itsasoan. Tailer mekanikoan, ohiko diren makineria erabiltzen dugu. Betiko torno konbentzionalak, fresadora 3 ejetakoa, gero limadora batzuk, mosteko zerrak eta kolumnako taladroa baita ere. Eta atzeko aldean, soldadoko tailerrean erabiltzen ditugu makineria soldeatzeko makina berriak, bai arko bidez, TIG eta gero semiautomatikoak. Beste tailer batzuk ere eskolaren prestakuntzaren barruan daude. Motorrak, automatismo neumatikoak eta hidraulikoak edota hotz industriala. Ikasleek aurre egin beharreko egoerekin praktikatzen dute, adibidez, hotz ganberak egiten eta konpontzen ikasten dute, ezinbestekoak baitira itsasoan. Funtsezko gauza bat da, hotza, eta bai eskolan betidanik. Gure inguruan, badaukagu honelako enpresa batzuk, oso potentiak direnak, gure eskualdean, harreman oso estua daukagu haiekin, eta hemen gure irakaslegoak, gure ikasleak lan egiten dutena da hasieratik montatu egin behar dutena horrako kamera frigorifika bat, eta bertan dauden ekipo guztiak lotu, kableekin, tuberiakin, haiek asmatu behar dute zelan egin. Simulagailuak funtsezkoak dira zubiko ikasleak trebatzeko. Itsasoan topatuko dituzten egoerei aurre egiteko ezinbestekoak dira. Itsasoa harroturik dagoenean nola jokatu ikasten dute, egunero bizi beharko baitute mota horretako gorabereekin. Simulagailu berri hauekin lortzen duguna da, hemendik ateratzen den ikasleak ikustea zer ikusiko duten itsasuntzi berri batetan edo edozein itsasuntzi baten barruan, batez ere ekipo aldetik. Badauki radarrak, sonda, karta elektronikoak, tresna asko daukie, eta hemen ikusten dutena eta lan egiten dutena da, benetako itsasuntzi baten barruan daukatena. Antiguako ama eskolak gazteak trebatzen ditu, arrantzak gure kultura tradizionalaren parte izaten jarrai dezan. Gainera, jarduera hau Euskadiko portuen eragile ekonomikoa da. Bestalde, gure arrantza flotak espezien iraunkortasuna aintzat hartzen du, mendez mende egin izan den bezala. Otsailaren hasieran La Puebla de la Barcan uztaberri eguna antolatu zuten berriro. Aurtengoa 17. edizioa izan da, eta Arabako udalerriko ardoak aurkeztu zituzten.
La Puebla de la Barkara hurbildu zirenek upategiak bisitatu eta ardoak dastatzeko aukera izan zuten. Arantxa Tapia sailburuak Arabako hegoaldeko ardoei buruzko esportazio datuak eman zituen. Argiak eta ilunak urtean, baina lortu dugu baita ere 2022 urtea gainditzea. Eta, jaurlaritzatik beti bezala gure laguntzak izan dira eta izango dira, bai promozio egiteko, bai kanpo merkatuetan saltzeko, baina baita ere inbertsio desberdinak egin ahal izateko, berrikuntzak sartu eta finantzaketarako. Eta espero dezagun 2023 urte hau, zerbait hobea izatea 22arekin konparatuta. Herriko ardoak dastatu nahian, gero eta bisitari gehiago hartzen dute parte udalerriko jaiegun ospetsuan. Arabako hegoaldeko ardoen kalitatea hein handi batean upategietan sartzen den aparteko lehen gaiari sortzaio. Mahastiak landatzeko orografia eta klima ezin hobeak izateaz gain, lur honetan mahastiak mimatu egiten dira mahatxik onena lortzeko. Labrazako herri eder eta txikian Ikerrek aitaren lekukoa hartu du eta orain anaia ere hasi da familiako nekazaritza ustiategian lan egiten. Eskualde honetan ohikoa den goiz eguzkitsu eta hotz batean, Ikerrek ia amaitu du kimatzen. Lursail gutxi falta zaizkio eta landareak ernetzen hasi baino lehen amaitu behar du. 700 metroko altueran poliki-poliki lursaileko mahatsondo hilarak inausten ditu. 25 hektareatan batez ere Tempranilloa, Grazianoa eta Biura ekoizten dituzte. Upategiez ere arduratzen dira, eta gainera beste 70 hektareatan zerealak, olibondoak eta almendrondoak dituzte. Arabako Herrioxan, Labraza eta Barrio Busto artean, 25 hektarea mahasti lantzen ditugu. Baita 60 hektarea zereal ere. Olibondo eta almendrondo batzuk ere baditugu, baina testimonialak edo autokontsumorako dira. Gure jarduera nagusia, zerealak eta mahastiak baitira. Gero, binedo sontza upategia daukagu. Duela 6 urte hasi ginen horrekin. Pixkanaka azten joan gara, eta gero eta ardo gehiago egiten dugu. Duela 6 urte, artisau upategi txiki bat ireki zuten Labrazan. Mahatxustaren parte txiki batekin ardo bereziak egiten dituzte eta pixkanaka estatuko eta nazioarteko merkatuetan sartzen ari dira. Binedo sontza upategian egiten ditugun ardoak naturalak dira eta mahatx ekologiko ziurtatua erabiltzen dugu. Ardo naturalek ez dute ardo industrialekin zerikusirik. Artisau ardoak dira. Eta ia ez dute inolako tratamendurik hartzen upategi barruan. Gainera, mahatx ekologikoa baino ez da erabiltzen. Lurraren espresiorik zintzoena eta jatorrena lortu nahi dugu. Eta produktu kimikorik erabili gabe, ardoa, osasunerako onuragarria izan da. Nula o kasi nula. Mahasti guztiak era ekologikoan landuta daude. Kontsumitzaileek gero eta gehiago eskatzen dute ekoizpen eredu hori. Ikerrek konpromisoa hartu du lurrarekin. Ekologiaren gaia bokaziozkoa da. Eta lur sail hau lantzea erabaki nuenean, baldintza hori jarri nuen. Filosofia hutsa da. Eta jarraitu beharreko bidea hori dela uste dut. Hotza iristen denean inausi behar da, beroak mahatxondoak ernarazi aurretik, handuiak lozorroan egoten dira. Inausketa neguarekin lotu ohi da. Geldialdi vegetatiboa orduan gertatzen delako. Gu garai batean baino lehenago hasten gara. Abenduan hasten gara inausten. Gure proiektuan hainbat jarduera sartzen direnez, denbora optimizatu egin behar dugu. Beraz, abenduan hasi eta otsailean amaitu ohi dugu. Ongarriztatze lan bat edo beste kenduta,
mahastiko lehen zeregina dela esan daiteke, eta litekeena da, uzta on bat lortzeko lanik garrantzitsuena izatea. Ekoizpen ekologikoen kasuan, ongarria erabiltzen bada, hobe da mahatsa bildu bezain laster erabiltzea, urrian edo azaroan. Baina bai, inausketa urteko lehen zeregina da, nahiko lan garrantzitsua da. Urtez urte, anduilei forma ematen zaielako. Inausketa nola egiten duzun, mahats mordoek posizio bat edo beste izango dute. Adibidez, eguzki gehiago edo itzal gehiago izango dute. Horrek, eragina izan dezake kantitatean eta kalitatean. Beraz, gai interesgarria da. Es interesante. Ez da harritzekoa mahastizainek abia abandonatuak aurkitzea, hegaztiek udaberrian berregingo dituztenak. Ikerrek bere lanarekin jarraitu du eta nola inausi azaldu digu. Landaketa sistemaren arabera teknika aldatu egiten da. Oraingoan, kopa sistema da. Esta la poda del año anterior, que aquí hemen iazko inausketa dugu. Kaskabar erauntzi baten ondorioz zondatuta dagoela ikus dezakegu. Normalean, beko eta goiko ernamuinak kentzen dira. cada brote de hace un año salen dos. Iazko ernamuin bakoitzetik beste bi ateratzen dira, eta beste bat uzten da berriro. Normalean bekoa uzten da, baina batzuetan irizpidea aldatzen dugu, anduia alde batera edo bestera bideratzeko. Maisu bakoitzak bere liburutxoa du, eta nekazari bakoitzak bere erara inausten du. Dena den, oinarri batzuk oso garbi daude denontzat. Están más o menos claras para todos. Mahastizainik gehienek guraize elektrikoak erabiltzen dituzte, lana nabarmen errazten duelako. A mí me tocó... Hasieran, esku guraizeekin inausten nuen. Baina guraize elektrikoek abantaila ugari dituzte. Adibidez, erosogoak eta azkarragoak dira, baina desabantailarik ere badutela uste dut. Azkarrago inausten denez, kontu handi zibili behar data. Hori ere beste erronka bata eta kontu zibili behar da. Mahastiko lanen artean, irudimentsuena eta nekazariek gogokoen dutena inausketa da. Para mí es de los trabajos más creativos. Mahastian egin daiteken lanik irudimentsuenetako bata. Azken finean, anduiak hurrengo urteetan izango duen forma sortzen ari zara. Andui bakoitza desberdina da eta sormen handiko lana da. Errepikakorra bada ere, irudimentsua da. Ser repetitiva es muy variada. Mahastizaintza eta ardogintza dira Arabako Errioxako eragile ekonomikoak. Gainera, bertako kulturaren eta tradizioen parte dira. Arabako Errioxan, mahastizaintzari lotutako kultura aldatu eginda leku batetik bestera. Arabako ekialdean eta mendebaldean aldaketak nabariak dira. Mahastietan, lan egiteko moduan, mahastizaintza ulertzeko orduan. Ez da ez hobea ez okerragoa. Eremu bakoitzeko kulturaren eta premien ondorioz, mahastizaintza, inausketa eta ardogintza ulertzeko beste ikuskera bat sortu da. Iker lursailean utzi dugu mahastiak hurrengo uztarako prestatzen, pazientzia handiz eta etengabe. Aurreko urtearen amaieran, Arantzazuko Artzain Eskolak ekitaldi bat antolatu zuen martxan jarri zeneko 25. urteurrena ospatzeko. Azken mende laurdenean, irakaskuntzaren erreferente bihurtu da, batez ere, ardi sektorean. Eskolaren hezkuntza ereduak bi oinarri ditu,
berrikuntza pedagogikoa eta ingurumena aintzat hartzen duten produkzio prozesuetan aplikatutako teknologiak. Goiz oso hotz eta eguzkitsu batean, Artzain Eskolaren instalazioak bisitatu ditugu Gomiztegi baserrian. Ikasleen promozio berria artzaintzari buruzko alderdi teoriko eta praktikoetan trebatzen ari da. Eskola eremu zoragarri batean dago. Inguruotan, eskolaren muina diren ardila txartaldeak oso ugariak dira. Ekain Murua Artzain Eskolako koordinatzaileak Gomiztegiko instalazioetan hartu gaitu, ukuluetan hain zuzen ere. Eguraldia delata, eskolan erabiltzen duten artaldea ukuluratuta dago. Txarrazako 350 buru dira. Ekainek ondo baino hobeto ezagutzen ditu eskolaren zirrikituak eta utopia edo amets baten gisa jaio zen zentroko sustatzaileekin denbora luzea partekatu du. Bai, eskola martxan jarri zutenek, pixkate prua bezala jarri zuten eskola martxan, orduan inork ez zekien 25 urteko ibilbidea izango zunik, baina hasiera eman zitzaion eta zorionez 25 urte egin ahal izan ditu, ez? Martxan jarri zenean ere sektorea etzeon oso indartsu, baina beharra ikusten zen, artzain berriak formatu beharra hori ikusten zen, eta behar horren aurrean hainbat artzai eta teknikarien artean ekimenari hasiera eman zitzaion eta 25 urtez jarraipena izan du. 25 urteotan 300 ikasle igaro dira eskolatik eta horien erdiak gutxi gorabehera artzaintzan aritzen dira zuzenean edo zeharka. Asko gazteak dira eta gaur egun Idiazabalek urtero irabazten duen prestigioaren erreferente dira. Bai, gutxi gorabehera 300 lagun pasatu dira eskolatik 25 urte hauetan, eta horietatik gutxi gorabehera erdiak edo gaur egunean artzain munduan jarraitzen dute lanean. Bestela ere, asko hartzaile izango ziren eskola izan ez balitz ere, baina egia da eskolatik pasatutako jendeak beste tresna batzuk ditula egunerokoari aurre egiteko, eta eguneroko zaila izanik eskolan ikasitakoak balio die. Artaldearekin lan egiteaz gain, ikasleek lan irteerak ere aurkitzen dituzte artzaintzarekin lotutako jardueretan. Artalde bat montatzeko beharrezkoa dira terrenoak, inbertsio potentea daude, instalakuntzatan, ikulu edo gaztategin. Eta badira aukera hori hartu ez duten zenbait gazte, baina lanean jarduten direnak artzantzan, artzaien inguruan, teknikari bezala elkarte profesionaletan, edo mostalaren bat edo beste ere pasatu da eskolatik. Orduan, badira beste aukera batzuk ere, artzain izan gabe ere sektorean lan egiteko. Pixkanaka, artzain eskola ezagutarazten joan zen, artzainen prestakuntzan nazioarteko erreferente izan arte. Ikasleek bai klasean da bai artaldean hartzen dituzten jakintzaz gain, egiten ditugun bizitetan, beste artalde batzutara joten gerenean, edo berein artean sortzen den taldean, azken finean egiten dituzten harremanak, gerora begira asko balioko die harreman horiek, eta horri guk garrantzia handia ematen digu, ez? Hori da guretzako eredunen barruan oso balio importantea, eta hori saiatzen gea bultzatzen, eta gero baita ere, bakoitzak ekartzen duen idea hori kursoan zehar landu egiten dugu, eta kurso bukaeran proiektu txiki bat aurkezten dute, eta proiektu hori saiatzen gera lurrera ekartzen, eta bereiek etorkizunean egin nahi duten hori lurrera ekarri, eta numero batzuk ezarri baita ere, askotan amets hori egi nola bihurtu daiteken hori laguntzen digu, eta prozesu guzti hori da garrantzitsua, ez? Eta pixkat referentzialtasun edo lan egiteko modu horri guk ematen digu garrantzia. 25 urteotan lagun askok aztarna ezabaezina utzi dute eskolan. Ekainek Nikolas Segurola Frantzisko Tarraren eta Bati Sotaegiren lana aipatu digu. Biek
artzain eskolari eskaini diote bizitza. Nikolas izan zen pixkat eskolaren bultzatzaile nagusia, berak hartu zuen pixkat ardura hori bere gain eta horregatik kokatzen da hemen artzain eskola, ez? Arantzazun, azken finean gomistegiko hartaldea eta Arantzazu hasiera-hasieratik izan direlako eskolaren oinarri eta Nikolas bultzatzaile nagusienetako bat hasieratik. Nikolas eta gero baita bat izotagi, ez? Batiz ere hasieratik buru-belarri sartu zen eskolan eta bereien artean 25 urte hauetan bereiek izan dira eskolaren bultzatzaile nagusiak eta gaur egun beste talde bati tokatzen zaigu errelebo hartu eta ekimenari bultza ematea eta ikasleak dauden bitartean eta Artzantzan jendeak jardun nahi duen bitartean gu saiatuko gara beraiei erakusten eta Artzantzaren alde egiten. Euskal Artzainentzat, artzain eskola ezinbesteko tresna da sektorea profesionalizatzeko eta belaunaldien arteko erreleboa lortzeko. Egia da, gazteak sektorean sartzea erronka handi badela, ez? Azken finean etorkizunean artzaiak egotea nahi badugu, beharrezkoa da artzaiak bizibide honen aldeko apostua egitea, artzai gazteak apostu egitea. Hori horrela izateko azken finean gauza asko behar dira, ez? Eta guretzako formazioa tresna bada, hanka bada, baina beste gauza asko behar dira eta garrantzitsuna errentagarritasuna da, ez? Azken finean aktibitatea ez bada errentagarri, gazteek ezin izango dute aurrera egin, ez? Eta, formazioak ematen dizkie tresnak, arazo aurrean, arazo horiek konpontzeko tresna eta ezagutzak ematen dizkie, baina azken finean lortu behar dena da aktibitatea errentagarri izatea. Promozio berriaren ikasleetako bat Ignacio dugu. Berak ez du harreman zuzenik artzaintzarekin, baina bere familiaren bitartez ezagutu du lanbidea. Artzaintza maite du eta eskolan beharrezko prestakuntza aurkitu du. Yo siempre me he querido dedicar a... Abeltzaintzan jardun nahi nuen, sektorean sartzeko, eta mundu hori ezagutzen hasteko aukera polita zela uste nuen. Eta aurrerako, nire kabuz jarraitu. Hau da, ustiategi bat zabaldu, eta nire inguruko belaunaldien erreleboan lagundu. Oso ondo egon da, bidean nabarmen erraztu diteta. Prestakuntza, ezaupideak, bisitaldiak beste ustiategi batzuetara, artzaintza ulertzeko modu desberdinak, eredu ekologikoa eta eredu estentsiboa. Hasieran, ideia jakin bat nuen buruan, baina askotariko ereduak ezagutu ondoren, beste gauza batzuk baloratzen ikasi dut. Duda asko argitu ditut, eta nahi dudan proiektura hobekien egokitu den planteamendua interesatzen zait gehien. Bizitzan aurrera ateratzen lagunduko didan proiektu funtzionalako bat lortu nahi dut. Ignaziok sektore osoak bezala, artzainen lana balioesteko eskatzen dio gizarteari mendia zaintzen duteta. Ahora la gente se está acercando un poco más al tema de... 0 kilometroko produktuak gero eta gehiago saltzen dira. Baina oraindik ez dira guztiz ezagunak. Eta hurbileko produktuak ez dira behar bezala baloratzen. Ardilatxen hazkuntza ia osorik ekologikoa da. Eta oso kalitate honekoa. Pixkanaka, jendea hori ulertzen ari da. Baina produktuak baserrian bertan erosteko ekimena galdu eginda. Bestalde, mendia garbi edukitzeko ganaduak egiten duen lana itzela da. Es enorme. Artzain eskola funtsezkoa da sektorearen etorkizuna bermatzeko. Artzaintzak kalitate handiko elikagaiak ematen dizkigu, eta gure herriko kulturan eta tradizioetan leku berezia du. Beraz, eskolaren 25. urteurrenean lan hori eskertu beharrean gaude.